Ongi etorriak txoriene sasoi honean saiora, denon gustokoa den programa, ez da, Zigor? Noski. Ez dut, ezautzen inork, oraindik inork ez esan gure programa ez dugula gustuko. Etxeko modukoa izaten baita. Lagun arteko programa, ba. Hori da, gaur lagun artean ez baina gu biok bakarrik izango gara, ez dugu gonbidaturik izanen, ez da txangorik ere, baina, etxetik bidaiatuko du hemendik, gure platotik edo gure sukaldetik, eta munduaren beste puntara ez zehazki, baina indiaraino behintzat joango gara. Beste puntara? Horti da? Iskinen, hortzen. Egon altzara. Hau da, txoniriko betiko alda. Egon altzara jaione. Betiko erantzuna, Alegitik aurrera Donostiraino justu iritsi naiz, baina, gaurko platera. Jateko garaian bai. Jateko garaian bai, munduan zehar ibilia naiz, jatekoak etxean bertan prestatuta. Eta horren lekuko gaurko errezeta izango dena, ziazerba eta mozzarella pakorak. Gero honekin laguntzeko jogur saltza berezi bat egingo dugu, eta espero du bien bitarte hortan ere denon gustokoa izatea. Oso ondo. Nundik hasiko gara, pakorak zer diren azalduz gutxi gora bera? Igual osagai barko ditugun da gero pakorekin hasiko gara? Ozela nahi duzu hasi? Ni nahi igual pakora zer den. Pakora azken finien Indiako olako kruspeta moduko... Bai. Txitsiri hori eirinak egindako kruspeta bada. Hori da. Kalian ohikoa omen da. Hori da, azken finean kaleko saltokitan eta saltzeko behintzat han asko eta maiz ematen den olako pikoteorako esan genezake buñuelo. Buñuelo moduko, barazkin buñuelo moduko bada. Hortarako zer daukegun lehenengo eta behin ziazerbak edo espinakak. Txitxirio irinarekin eta espeziakin lagunduta joango da eta hau sendotzeko edo biltzeko barazki salda bat ingo du. Barazki saldan zuek nahi duzuena bota dezakezu, baina ohikoa edo oinarrizkoa dena beti bezala porru behintzat izango da. Azenarioa ere bai, kasu honetan guk bere ostotxoak eta guzti botako dizkiogu apio zurtoin bat, perrexil sorta txiki bat, eta baratxuriak. Hemen gehitu nahi bazen nukete arbia, fenomeno. Beste barazkin bat duzuela hortik bueltaka eta sartu nahi duzuela fenomeno ere. Eta edo jasko ezur batzuk, edo hori barazki bakarrik barazkikinen nahi baduze, barazkik, eta bestela, nik uste hoi asko salda batek ere emango liotela olako puntu bat. Kasu honetan, barazki jalendako errezeta bat izango zen, ez? Jogurra daukagu, veganoa ez izango errezeta hau, baina barazki jalentzago bai, ez? Hori da, zeren eta esnekik dauzkegulako, kasu honetan mozzarella gazta alde batetatik, eta hemen ere berdin, aldatu nahi duzuela feta batengatik eta bizitasun ekstra bat eman, bikain, baina mozzarella ere neutroa da, zenen eta hemen indian ohikoak dien espezia gehituko dizkigu, horregatik izan da gazta suabeago bat sartzeko aukera. Ze espezia ditugun alde batetik daukegu kurria, kuminoa, eta jengibre hautsa. Guzti honekin esandakoa hemen txitsiri edo garbantzu irina eta pixkat arrotze aldera edo bota diezaiokegu edo legami arrotzaia edo bestela bikarbonatoa. Hemen guk bikarbonatoak egu. 2 carbonatos. 2 carbonatos, por favor. Jogur saltza iteko, oinarrizkoa jogur bat, noski. Hemen guk kalitatezko jogur bat aukeratu dugu, gurea, eta honekin laguntzeko ditugu alde batetik gozagarri gisa martorria edo esaten zaiona cilantro, saiestu nahi baduzu saiestu eta perrexila bota. Perrexilakin bebikain edatzen da. Hori da. Tipulina, intxaur batzuk txikituta botako dizkiogu, maspaxa batzuk dultze edo gozo puntu hori pixkat ere emateko, eta lima erdi baten zukua. Eta hemen berezitasun gisa, ere sartuko du indian ere bada olako itxura bat pikante aldera jotzeko. Ez da, hemen dauzkegu, etxeko txileak. Hau da, pipermina. Hau, txile. Pipermina? Txile, pipermina, bale. Pipermina, ez? Txileak, bai. Txilea pipermina da, ez? Bai. Eta gero, bukatzeko bota diezaiokegu saltza honi behin hasita daukagula gainean olako sesamo olio txantxa bat edo bestela. Ez baldin baduzue ez erotu, oliba olio batekin ere bikain gelditzen da. Bai, sesamo olioarekin da beti hemen esaten duguna, inoiz ez baduzu erabilik, kontuz, sesamo olioak zaporea handia dauka, eta guko itxura dauka olio txorrota daun bat emateko, sesamoan botatzen badiozue, denak sesamo zapore izango dut, eta dena jaten du. Orduan, neurrian ibilita kontuz ibili, goxua da, baina neurrian, dena bezala. Lehenengo eta behin saldaiten hasiko geha, ze honek denboratxo bat behar du, olako zapore guztik urera pasatzeko, beraz, alde batetik.
Barazki hauek zuritu, garbitu, zuritu eta moztu, orden horretan. Bai, Beraz, eta hemen, ona, betikoa lapiko azkarra alternatiba moduan erabili aldugu. Ez, lapiko azkarrarekin bakizu dena azkartu egiten dara, presakin eta korrika ero bagabiltza, lapiko azkarrean erabili. Eta gutxi ordu bete gazia izango zen 3 ordu izatea moduan. Justo, barazki salda bat ordu erdikin lapiko azkarrean sobra. Eta, segun zerrezetan erabili behar duzuen, 20 minutukin nahikoa. Eta arzak handiak esaten duen moduan, berak ura nahiago. Arzak handiak, ia danerako ura erabiltzen du. Saldak eta ez ditu erabiltzen. ez ditu... Ez, bere errezeta ezagunetako bat lehatza saltza berrian izan zen, ez? Arek eman zizkion Michelin 3 izarrak, eta hori iteko beti berak rebindikatu du ura erabiltzen duela. Ez du inoiz erabiltzen arraiz salda bat. Marmitakoari berdina esaten du. Ura botatzen dio marmitakoa, eta gu hemen ez, beti esaten dena hori anuntzioa gozatu ero nola kuesez o enriquezez. Ni beti izan naiz de enriquezer, baina ez, berak, nik neuk aukeran nahi hau ditut saldak erabiltzen. Eta, inoiz, holako pastilla bat erabili behar bada, etxean lotza gabe erabiltzen ditut eta erkidatzen. Eskua burura bota gabe, eskara erotu behar. Hori da, armairutik aterazean seinalez, sukaldarintzan nahiko olako inri bat izan da, ez? Baina gero egia nik hemen aipatu du, goi mailako sukaldaritzan hainbat eta hainbat jatetxetan nik ikusi ditut, olakoak, noski, neurrian erabiltzen, eta egia da, zaporeak eta segun zertako behar duzun, altzatu egiten dituzte, eta ondo etortzen da. Hori bez, eta horre ere kalidadea daude, dena bezala, jakinetan bezala, ez, Jaiune? Nik koska bat bilatze aldea, olako gauzei, azken finentzu barazki salda bat iten dezunen, etxan daukezunakin, edo sasoiko produktukin, beti ezberdina izango da. Pastillekin beti zapore uniformea. Bai. Honekin hori da. Segun ze botatzen diezun, egun baten zapore baten gehiago izango du, beste baten besteana, baina Baina desprestigio hori gabe, eta inungo baztertzeri gabe, eta inungo gutxi esteri gabe. Hemen, esan dakoa. Hori, dena. Jak, barrura. Eta hau ere, erditik ingo du, bere azal eta guzti. Bai. Gero, erreskatatu, zuritu eta entsalada bat iteko bikain. Bale, ero garnizio moduan, edo zertarako. Ero, pakora hauei, sartu alko zineak, zehazerba eta zenario pakorak? Zergatik ez. Ze barazkinak izatean, zehazerba bakarrik hartu, eta hor dauzkasun barazkiak erabili aldia gero bueltan, ez? Bikain. Gaina ideia ona, zeren eta honen funtsa edo azkenen honen gakoa da kruspeta izatea. Pixkat pakoran ingurun sartuz edo sakonduz, gauza eta gehiago ditu kontatzeko eta bitxikeriak ere bai. Honi tapa bat jarriko nioke gustora, etxoina, segundu bat. Etxeko tresneriakin hori da gertatzen dena, gizona, etxen gaude ez. Listo, hemen bat bat. Pakorak, Josepa, badoa, listo. Zer daukazu, pakoran ingurun? Pakoran ingurun kontatzeko lehenengo eta behin sanskritoko hitz batetatik datorrela, pak babata hitzetik, eta pak babata bi hitz elkartutakoak dien, nun esan nahi duen, pak bak esan nahi du kozinatu. Eta batak esan nahi du koskor txiki. Orduan, izango litzateke koskor txiki kozinatua. Eta hau Indiako ekialden, sortua edo jatorriari behida behintzat ekialdera joango gineke, Indiako ekialdera, zehazki herri esateko izango litzateke Guajarat herrialdean edo. Pasaginean Guajaratetik. Zu igual bai, baina ni ez, baina badakit Guajarartarrek adibidez, beraien kulturan edo beraien ohituran, tearekin batea hartzen dituela pakorak. Hau da, guk egun euritsutan txokolata eta txurroa jango genuken bezala, beraiek egun euritsutan batipat, txai hon bat, eta pakora jaten omen dituen. Nik uste tea egunero hartzen dutela edo zein ordutan India. Egia esan. Eta, te hon bat, Jaione? Bitu, hori bai da la polita. Aukera daukazu, eta ez da jun behar Indiaraino, badakizue landaketak ero, gehien bat hortik izaten diela, baina hemendik gertu eta aukera moduan, alba oso batean, daukazu Portugalen.
te landak, Madeiran. eta gertu ere, bai, iparralden hasita daude eta badaude. Eta gu joatekoa gea, beraz ekarriko dizuegu extra eta primizia. Nik ikusitakoa daukat, hor Madeiran, eta ze polita dan. Azoresen, parkatu. Madeiran nahi dugu joan. Hau izan da, abiso bat, Alberto Madeiran hor gozen. Bueno, Azoresen ikusi genuen, eta ze polita den, emoten du, olako lorategi bat. Lorategi japoniar bat holandana ordenean da polita eta marrazki abstraktoak eta dana perfektoa. Zerutik ikusita, guk aukera izan gendunan helikopteroan egan iteko eta zerutik ikustea eta grabatzea gura. Eta zoragarria dana, perfecto lan forma ezberdinak, maldan bera, eta nola ze material erabiltzen duten, da mosteko, eta hostoak nola ateratzen dituzten, da mundu bat. Bai. Eta, bueno, bida, te bat atxalden oso ongi sartzen da, baino, esan dugu ez, txokolata eta txurra. Zuk imaginatzen zuelako umen ospakizunetan, urtebetetze ospakizun batean, te bat eta pakorak merienda gisa, atxaldeko gisa? Nie. Bueno, hor bakuzu gertatzen da, umeen da txokolata gurean izaten da lehenko umeena, eta horrentzako egoten da menu bat, eta ero ja umea bukatzen duen, eta jolasten joten di, helduen egoten da. Aha, bale. Eta helduenan, bai imaginatzen du. Banandu iten duzu. Banatu iten du, bai. Baina, zuk imaginatzen duzu umeen txokolata bat gero heldu gabean inguruan? Ez. Ez, baino bai bida, zuk esaten duzun hori ez bereiztea, bi momentu horiek bereiztea edo eta ez da gaizki, ongi da, baino bueno, hori adibidez hosteleritzan ere ematen da, eta orain gutxi... Ni egoten izan da umeekin bateran jaten, erraratzen da, eta helduekin bejan itzen da, orduan doble jaten da. Baino umen ingurun zaudelako, ez? Azken finen une horretan zaudelako eta protagonista umek dielako, baino umek beti ez die protagonista. Zenen eta guk ere nahi izaten ditu momentu batzuk heldukin bakarri partekatzeko. Eta hosteleritzak hori badaki eta horretarako bideratzeko, bueno, olako bera eskaintzak moldatzen hasita daude. Eta horren lekuko da Bilbon ireki den, bueno, ireki ez, gehien bat ekimen bat hartu duen hori da. Esango dut, Balikana jatetxea, eta hemen giro jakin bat eskaintze aldera, olakako txarten ningoet, giro jakin bat eskaintze aldera adinez nagusi direnentzako bakarri daubirikita. Hau da, umentzako edo adinez txikiko alden guztintzako sarrera itxita da. Era bat kontra nago. Ez zait ondi biltzen. Nahi bazu, helduen artean lasai egon, hartu eta umek aldan moduan endinatu, ero zu bakarrik ateaz kuadriakin da beste bikotea geratzen da umekin, ero... Bueno, ze horria izea esaten orduan. Zigor, hau da... Nahi bazu, zuk atera lasai egotera nahi dut esan. Jatetxe batean, ez jatetxe zehatz batzuetan, zeia jatetxe batean debekatzen baduzu, umea joatea, horrekin hori diskriminazio ez da, hori da esatea moduan ezin dira emakumea joan, ero ezin dira ez da gizte koloretako pertsona joan, ero ezin dira ez da gizte joan. Nik ez nuke hainbesterako edo gehiegi luzatuko, ez dakit. Horrazken finean, gure arten sortu den bezala zu kontra eta nik normal edo, bueno, ikusi ezaketen bezala aukeratako bat, sarean ere olaiseko eztabaida piztu da non aldekoak eta kontrakoak agertu dien, eta aldekoak esaten duena lehenengo eta behin defendatzen duena lasaitasuna da. Ja, baina hori da edukazioa. Eta kontrakoek umefobia ikusten duen. Ez da umefobia. Ni egon da nau jatetxetan da, egia da, ume askotan ez daukatela kulpa, nik gurasoak ikuste ditu kulpa daude. Ze daude, ni umekin jatetxeetara juten da. Eta nire umeak, ezin bar dituzu, lehenko eta behin, etxian hasita, etxian gure etxian ez da biltzen, jolasten da, ez da gizzer da, tablet batekin jaten da, ez da gizzer da, eskandalu batean. Hori jatetxe batean, oraindik eta, pixkat, ni ez da izaiatzen ez bintzat, umeak oraindik eta txintxoa egoten, behar da, egon behar dien moduan, gaude, jende gehiagoan artean, orduan tokatzen zaizu, hemen ezin gara jolasten ibili, eta lasai ibili gara, eta ezin gara buiaka ibili, da hori. Eta hor nik, kasu askotan ikusten dudana jatetxe batuetan, guraso batzuk dena usten dietela umei. Eta nahi dutena da, beraien lasai egon, da umeak ibiltzen badia, mai artean korrika egiten, beraien bosta jola, beraien lasai dauden bitartean. Hortako, ez dakit bazkun jatetxetara. Jatetxe baten debekatzea umea sartzen, ni neuk, ostra. Gauza batzuk kontrolatu ditezke baldin, eta umean adinez zein den, eta beste batzuk gure esku ez daude. Baina, bueno, hor, gauza zer den honen inguruko notizi edo berri honen inguruko artikulu bat idatzi dula Mikel Garzia kazetarik, eta berak ere pixkat horti dijoa, ez? Gutxi gora bera, bazuk esandakoarekin edo,
Empatia gehiago behar da, inguruan dago jentea baita, ulertu ez da hori bakarrik, umea pentsatu eta molestia datorkigu, ez? Eta, bueno, zehatz mehatz Mikelek hau da, pixkat hausnarketarako bide hortan zabaltzen du mezue. Espazio jakinetan elkar bizitzeko arazoak ditugu, empatia gehiago ere eskertuko litzateke sarri, eta hori guztia azeleratu baino besterik ez dute egiten halako debekuek. Hau da, zer gertatzen da ozen hitz egiten duen pertsonakin, edo, bueno, edanda dauden eta molestatzen duen pertsonakin adibidez, ez? Eta gehiagin bat, enfokatzen dela umen bidetik, eta, bueno, beste olako kasuk edo aparte uzten dela, hori alde batetik. Baino bestetik, pixkat, joan da, nik normaltzat ere ikusten detela olako espazio batzuk edo irikitzea. Zergatik? Bada azken boladan edo gorakadan den mugimendu bat eta da adults only edo adinekoak bakarrik. Non, mugimendu honekin, joan den 6-7 urtetatik ona edo, Espainian publizitatzen dien hotelen 100% hor barrun dago. 100% behintzat bai. Horrez esan nahi do, eskaintza bat ematen duela, besterik gabe zergatik kompetentziatik bereizteko. Produkto bada, punto. Eta zilegi dute egitean nahi dutena, azkenean toki pribatua dira eta inaldute. Nik ez duko, lehen esaten da, empatia pixka, nik ulertzen dut. Ondoko amaikoan ume txiki bat daukate, eta ez da izadineko txiki-txikia eta negarrez dago. Bueno, aguantatu imorko da, ze gube umek izan gara, ez? Bai, eta hori badao, baino bestelako ere badao, eta gero norberan esku dao, batera joatea edo bestera joatea. Hotelen kasun adibidez, demagun, eskaintza honetan... Baina jatetxe horietan, ezin die sartu, bat 60 berako gizakia, pertsonak. Ero, bueno, emakumeak ezin die sartu. Bueno, hori elkartetan oandikena ikusten da zukalden ezin dela sartu. Eta hor gaude, eta jentea baina altzatzen du hotza horren kontra. Baina hor gaude oandikena. Bai. Baina, bueno, hoteletara, hotel hauetara joan ez, adibidez, bikote batek. Egun erromantiko batzu pasan ditu da, asteburu super erromantiko bat pasan nahi do intimidade osoan. Kanpinten da hartu eta mendira. Listo. Ake santuean. Akerrak bezala, no te pastu. Gero hori, hartzaiakin ezarratuko ziren, ze berean zintzarri ero han ibilizien, ero behiak kriston dun bagen Ai, zigor, mesedez. Erromantizismoa eta beste puntu batetik ere hartu daiteke, beste ilusio bada eta beste mundu bada, Bueno, hoxe, demaguna, bikote batek asteburu bat pasan nahi do oso erromantiko eta bere umek uzten ditu gurasokin edo kolokatuta, ez? Eta joaten da olako hotel batetara zergatik zeren eta beste edozin hoteletan agian beraiek saiestu nahi duen pribazidade hori edo lasaitasun hori demagun goizeko ordu bitan alboko logelako umean negarrez hasten dela. Eta imaginatu, goizaldeko ordu bitan aldamenekoak hartuta oinzu gainean da ni azpilan. Da jota fuego, andalek te pego eta lastana segi hola eta hola. Eta hor zeite oso ordu. Olako da zeitezu, kausarekin batu. Claro, ja. Baina justo egun luzea eta gogorra izan duzu eta lo nahi duzu. Eta aldamenean zumba. Zigor, bia, egitan, Gauela letxe, hori da... Ordu zeite oso hor. Hori da erdera esaten dena rizar el rizo. Ja, claro. Guri, bidaiatu dugunok eta bidaian baten hori gertatu zaigu, 12 ordu grabatzen ibilita gero, txak, hori sartzeza, eta aldamenean eltzen diego, izaldeko ordu bitan, ju. Eta zu bikote gabe. Eta zu bikote gabe. Eta jakin da urrengo egunean zuzendariak esan dola, 7 gora. Eguna argitzen grabatu behar dugu, nola azten da. Eta aldamenean, lastana, oin, zu atzian dani aurrean. Eta ez diumek. Eta gertatu aldala, baita gertatu zaigu moduan, aldamenean egotea ume txiki bat, eta negarrez, Baina beste giro bada, zu esaten zuen, lastan giro hori eta umen giroa beste bada, ez dakit, azken finen gu hemen ez gauden. Bueno, jo itxut umek entzutia aldamenean, bestia jota, zu bakarrik, eta imaginatzen, kabuela litxe. Ja, hori da inbidia. Hoi da, sanua. Azken finen zigor esan dakoa, oferta y demanda edo eskaintza eta eskaria. Bueno, inmodan daude baita ez txakurra da usten dutenak, eta ze hori bada baita ez jentea oportan juten danean, handicap handi bat animaliak ero, holanda euskatenak etxian. Baina, nik nire itxia hortan,
Aitzakia daukazu, oin ze holako hotelen bat hartu behar duzu bakarrik juteko. Hartuko nuke. Bai. Eta nik ume dauzket, eta gustatzen zaizkit ume, Baina baina, ni- bueno, momentu KitKat baterako, Bitu, nik hori ulertzen, nik gure umeak, txikiak, ez no esaten koskortuta, baina ja gutxienez mailan nahiko txintxo egon, da bera jateko egon eskara jun jatetxetagu. Osea, bikote moduan. Osea, lehenengo aldian nik uste dut, ja lurrek, zeuskanean ia 3 urte, eta ia zen lurrek 3 urte jaten ditu harrik, eta edozein tokitara joan alza. Han zantzigun gaina jatetxen da, bai, holako abakanto risoto daukagu, eta, bueno, ume pikatuko dute guretik, jode, guretik, beste 2 errazio eskatu behar izan genituela, ze gustatu zitzaien abakanto risoto da umei. Holako arroz saldatxu bat. ba, hemen aldarrikatu izan deten bezalaxen batzutan, jatetxe batzuk, umentzako eskaintza oso murritze daukiela, Bai. eskertuko nuke hori aldez aurretik abisatzea. Umentzako prestatuta gaude, edo ez. Ta nik hola esango nuke bitu, umekin hau onera noa. Nik ingo nukena da deitu, gaur egun jatetxea badakizu denetara moldatzen dira. Eta zu reserva egiten duzu momentutik, esan alduzu, 2 ume txikik ingoaz, eta jaten berezia dira. Zeniegi esan, jatetxetan, olakotan egoten dan eskaintza umen menua bakizu zein dan beti. Bakizu zein dan. Bai, Makarroiak 25 minutu egositakoak, olako tomate marka dultze horrekin, eta gero xolomoa frigituta, paparra frigituta patatakin. Ez dute eskainiko lehatza plantxan, olako zerbait, ez dakit, paella bat. Niriek bintzat horretan ez daukatelako arazo, eta ni hor, alde hortatik, batzutan pasatu iten dira, den menu batzuk ez dut hau ere, bitu, lehemunean ikusi nuen jaione olako filosofatzen bat, eta gustatu zitzaidan esaten zuna. Gaur egun supermerkatutan da bakizu nola dagoen olako pasillo bat atal bat janari osasuntxuena, ez? Bai. Hori izaten zuen, supermerkatuek pasillo bat izatea janari osasuntxuena da, ospitalek izatea moduan planta bakarrik ondo sendatzen dela. Beste guztietan ez da ondo sendatzen. Hori lauz, eske egia da, gainan esan iten dizute, zu jauten zata, hau aurkitzeko nun dago, bai horre janari osasuntxua dagoen pasillo hortan. Letxe, holan saltzea nahi dut esan fuertea dala. Nik uste sailkapen horitatan gehiago dala dietetika edo pixkat... Ja, baina janari osasuntxua, baina egia da, egia da gero beste pasillo batzuk ikusten dituzut, esaten zu, hemen sartzen zara eta esaten zu, hau da bronzeko lako drogak eta saltzen dituzten lako... Ez da muturreraino joan behar. Bueno, hemen pixkat zerrin deuna azaltze aldera zen, nik uste gehiagi sakondu deula gaioi. Emozionan, gora etorri da. Bai, Zara. Gara. Hoxe, Zara. Gara. Txorine, gara. Gara. Hemen indeuna da ziazerbak edo espinaka juliana eran edo pixkat zatitu, gero moldakorrago izateko eta tipulakine berdine indeu. Jarraian, salda, atera deu pixkat, ze orain ongo ga, onako txitsiri edo garbantzu irinau bustitzen, nahi deun ore sendotasun hori lortu arte. Ordu, hemen alde batetik txitsirio irina eta 2 karbonatos edo gure bikarbonatoa. Ero bestela, esan dakoa jaionek, legami hau hautzega bai erabilda. Hori da. Ero biak, batzuk biak erabiltzen dituzte. Apa, Josepa. Lurruna. Bai. Lurruna bero. Gatza. Bai. Eta ero espeziak, ez? Eta guain espeziak, alde batetik. Esan dakoa, kumino hautsa. Garan basala ez diozu botako, jaio? India, ez? India lotuta gara beti. Garan masala dauket beste baterako gordeta. Ni daukat, Txe, nizu baino lehen nao. Sentitzet. Hemen, esan dakoa, jengibre hautsa eta guain kurria. Bueno, garan masala hainbeste reseta daudenez, berdintzet. Variante pila daude. Hori da. Bueno, eta hemen salda iten utziko deu, ze hau gero egi esan, izoz gaiun sartu eta beste baterako izan dezakegu, Bai. Edo arroza bat itxeko, edo... Beraz, oain, honen sendotasune ez du izan behar oso harine, baina ez da alde oso lodie. Barazkiri eutxi inbar dio, orduan, pixkanaka joango ga ikusten. Lehenengo, 2 burruntzalikara botako dizkiot. Eta kruspeta hauek, arrautzarik ez daukate. Ez. Orduan gehiago izango zen tempurantzeko bat. Hori da. Ez? Bai, kruspetan azkenian,
Gaina... Osagaietako bat bada gehiago, ez, arrautz, bade, ez hor, hainbeste variante daude, baina tempura eta kruspeta alderatzeko bata bestea gandik, lehenko eta behin, tempura normalean irina erabiltzen dana, gari irina izaten da, eta gero kruspetak eramate dutena normalean arrautza izan alda, ez, arrautza da. Bai. Ez detekarri historia hori, bagenitulako hemen hizketa gaiek, baino bilatu dut non esaten duen pakoran onako ore hau ote den zean aurrendarie. Tempurana? Tempuran aurrendarien non Portugaldarrak Indiatik pasatzen ziren Japon bidera, hor Portugaldarra daude, baino Indiatik pasatakoan. Bai, ze hor esaten da, berez, tempura askota esaten dela Japoneko errezeta badala, baina ez tempura berez Europarrek eraman zuten ara, eta... Ez, gehien bat horre... Izan alda, Portugaldarrek hartze horri zelena aurrena Indiati pasazien, bai. Ez dugu pixkat horire gehiago konkretatu, ez dugu gehiago behiratu, egie deno ez izateko horretik ez dugu izketa gaio ekarri. Beste batzuk ekarri ditu. Mozzarella. Hemen, mozzarella botaiko du. Eta, guain, aipatu nahi nuke sukaldari edo jatetxek esan du ez, umentzako prestatuta, bai ez, eta bueno, Ni hortik joan ditzen noin, sukaldaria zen, Ni beti aldarrikatukoet garai etxekoa. Ni ez naiz titulatutakoa, profesionala zu bezala. Ez, baina, Jaione, nik bai ezautu dut, egia da, ni ostalaritza eskolatik natorrena, baina ni nire garaian ostalaritza, hasi nintzenean lehen praktikak egiten, 15-16 urtekin, ezagutu nituen, jende gaztea, herrikoa, ez zutenak ikasi nahi, ero ez da izan, da gurasok esaten. Bai, ez duzu ikasi nahi? Lanera, zer? Venga, sukaldari hau laguna daukagu, bertan sartuko zaitugu, esaten da moduan, aprendizero ikasten, eta ofizio bat ikasi zazu bintzat. Eta hori nik ezagutu nuen, hori 14-15 urteko jendia, gaina batekin, Aitor uste zala, Martinekin ezagutu nuen, da ero, sukaldari buru bezala egon zan, hainbat jatetxetan, baina hasieran bero, ez daukat ikasteko gogorek, eta sukaldean sartu zuten, da, bueno. Bai, hori alde batetik, baina gauze zer den gaur egun behintzat sukaldaritza modan da hola, baina sukaldari izatea ez gehien bat txef izatea da modan da ona, ez? Bai, klaro, bai, telebistan agertu eta show cookinnak egitea. Bueno, adibidez edo azken finen badao, ez? Jatetxe bateko sukalden ere hierarkia dao, azken finen txefa da burua eta honen ondoren laguntzaile daude. Gauze zer den denatako ere gaur egun formakuntza bat behar dela, ez dela lehengo garaietan bezala zigorrek esan duen bezala. Orduan, guazen pixka sakontzea sukaldaritza eskola hauen inguruko historia. Bai, lehenak horre, 19. mendean ero hasi zen, hasieran ikasten zana izaten zen, jende askontzako, ejerzitoan da, eta, apaisa erligiosoak ero izaten ziren, ez? Baina gero, norbaite sukaldari izan nahi bazuen, jente dirua zeukatenak eta, horiek bere etxeetan sukaldariak izate zituzten, da orduan, hor jarri norbait, nahi bazen duen zure semia ero sukaldari atatzea, hor sukaldera bialdu, eta lanian, ikasten zen hori, lanian tokatzen zailu. Eta ni, nahiz eta eskolatik etorri Jaione tokatu zait, hasieran sukaldetan sartu, kipulak zuritu, patatak zuritu, letxuak eta olako gauzak garbitu, kroketa forma eman, masa itxea baino lehen, egin ditu milaka kroketa, forma eman, irinetik, arrautzetik eta hogi birrindutik pasatu, eta olako esaten dana, lanak. Hori azkenen praktika hartzeko, baina, itxoine, hemen indeuna beraz, da, irina, barkatu, txitsiri edo garbatzu irina, espeziakin astu, gatza, salda eta bikarbonatua. Gazta edo mozzarella mamurtuta bertan sartu du eta jarraian joango ga pixkanaka gure barazki sartzen eta ongi integratzen. Eta erortik ajungoza, bolak aldatzen da fregitzen, ez? Ekilore olioa, ez? Ekilore olioa berotzen jarri du, eta olako goiarakin, bigoiarakin edo formatxo bat eman, eta barrun sartzen joango ga. Eta hoa, pixkat zigorrek aurreratu duen, ontan basakonduz, atzaparrakin ninguet, Bai. Gero garbituko ditut. Da, lehenik ere garbituta dauzkat.
Ba, 19. menden bai irekezien lehenengo olako sukaldaritza eskola gehien bat profesionaltasun horri beida edo beideratzeko. Eta hemen Europan behintzat, 1881 urtean irikizen lehena Frantzian. Gizonezkontzako bakarrik izan zen, bainotzun asko iraun, zeren eta hori, diru laguntza eskasiak eta medio, itxi beharra izan zen. Baina dena den Suitzan irikizena, 2 urte beranduago hori gaur egun ere oraindik martxan da. Lausanekoa hori famatua da. Oso hori ni beti esan dut. Eta Frantzian nik lan indut horri ikasitako jendearekin. Eta, gero, odderrekor esango izu, baina hemen Euskal Herriko sukaldarien bat eror egonda dagoela uste dut. Gero, baina hori ezin dizuan ez egunean konfirmatu, gero esango dizu. Hala ere ziur sukaldari bikaini izango dela, baina Eta, gero beste aldera joan daz, daude Estatu Batuetan irikizien beste eskolak, hauek lehenagotik irikizien, urte batzu lehenagotik, baino beste kausa batengatik edo beste kontzeptu batengatik irikizien. Eta kasu honetan da, pixkat, kausa solidarioengatik, ez? Bertan klase esan genezake pobren arten langileri olako prestaketa bat emate aldea. Eta lehenengoa irikizena, 1878 urten okerrez baldin manabil, Juliet Corsonek irikizun. 73 esango nuke, baina berdin dio, urteak berdin dio, gauze zer den Juliet Corsonek irikizula, emakumezko batek, eta honen helburu nagusi ezen, behartxuei laguntzea. Ez bakarrik formakuntza bat edo prestaketa bat emanez, baizik eta bere helburu nagusiena zen, aurrekontu txikikin behartxueik elikatzen ikastea, nola jantzezaketen ikastea. Eta honetarako, errezetategi batzuk argitaratu zituen tarten, bat oso bitxiedena da, 15 centavos de cenas para familias de 6. Gaur egon 15 centavosekin, gutxi. Hoxe, ez dakit. Baina, hemen, gurera. Behin hasita daukagunean, esan bezala, honako bigoiara txokin, olio bero-berotara botako deu, holako mondongo txiki bat. Zer? Mondongo. Pakora, mondongo ez, pakora. Gaina, kartan, zia zerba eta mozzarella mondongo bat. Hortxe. Jarraian, utzi pixkat, platera bat, paperarekin, eta horrera aterako deu inda daukegunen. Beraz, utzi guztu hemen minutu batzu guzti hau iteko, eta jarraian gea gure saltsa berezie baiteko prest, hori da. Listo, lanak burututa bueltan gara, pakorak egina daude, eta beste erdiak egia esan janda daude. Eginda eta dastatuta. Saltzari ez digu itxoin. Ez, eta hori, merezi dula saltza honek, Saltza iteko lehenengo eta behin esneki erabiliko du jogur bat eta gero esandako osagaiek. Zigor lagunduko bazen mesedez, honetarako intxaur batzuk xe, txikitu nahi bazu motraiakin, nahi bazu labanakin. Txiki da? Bai, nabarmentzeko modun, zatutxoa. Bai. Eta gero, zuri begira dauden honako txile edo pipermin hauek ere bai. Denak? Ez, mesedez. Batekin ere eren sugearen atxa. Zen pikante pixote batea. Segi. Eta bestetik, saltza honen berezitasuna izango den jogurra gehituko du honako ontzi honetara. Jogurra aukeratzeko garaian, kaiku kilometro zero ekoizpen arduratsukoa aukeratu dezakegu. Zer da kilometro zero produkzio edo ekoizpen arduratsua bada esnea jasotzen denetik, gure etxetaraino iristen den arteko edo bitarteko prozesu guzti horren zaintza. Horretarako alde batetatik baserrien eta produkzio planten arteko hurbiltasunak zein animalien ongizateak esnearen freskotasuna eta kalitate gorena bermatzera ahalbidetzen du. Bestalde, baserritarren lana goraipatzekoa da gaur egun ikusten dugun inguru giroa beraien lanari esker delako, eta hori ez bakarrik kooperatiban baserritar eta ekoizle guztiak txiki zein handik berdinak dira. Beraz, badakizue, egunero jasotzen den esnearekin kilometro zero produkzio edo ekoizpen arduratsuko esnekiak eta honako produktu guztiak ditugula eskura. Eta horrekin gure errezetak, onak ateako dienan ja segurtasunan erdia badauka.
Ba bai, eta bueno, ez dakitena da, azken finean ere bai, esnekik garrantzitsu die gure elikaduran, gure sukalde errezetatan, eta baita ere gozogintzan. Eta horrentako hoietako gozo bat da euskal pastela. Bai. Ze pastel ona. Eta mundu guztian ezaguna. Eta mundu guztian edo beste puntan ere jaten dena. Eta gaurkoz behintzat ospea handikoa dena. Nun zehazki zigor? Bueno, nik, hau, entzun daukat, Txinan ikusi du, baina Japonian nire begiz ikusi nuen euskal pastela. Litxarkeri dendetan. Bueno, holako janari dendetan eta salgaitz egoela. Eta han ikusten ikusten honek boieria ero delako hori. Eta hoien tartean zer eta basque cake. Guk esan duen sinisten, basque cake. Baina poltsatxotan edo bestela? Poltsatxotan, hola zan, honek hemen dauzkeuna txokolatezko boio horiek bezala poltsatuan. Holako lauki bat zan, eta ezken nuen hartu esaten gondu, hau ezin, ezan hau txantxa, kamara guri begira dago. Hartu gartzin nuen. Bai. Eta, nik ingurua zegoen sushi guztia eta ikusita eta nik... Baina Euskal ez zuena jartzen zen, arraroa zen gauza, bak uste zuen jartzen? Zer? 2016ko txapelduna, ero 2021ko txapelduna. Zela? Hori ezara konturatu zu? Azokatan beti lau ekoizle Euskal pastelana eta dana diela Euskal Herriko txapeldunak? Lau baino gehiago izango die, zenbat Euskal pastel ekoizle da Euskal Herrian zuek hoietako batzuk bazarete, edo hoietako bat bazarete idatzi etxorien abildua eitb.eusera, eta argitu zigorri. Zuetako zein geratu da Euskal Herriko txapeldun? Hori da. Urte batean, ero bitan, ero irutan, ero urtero. Hori da, eta bide batez errezeta pasatu nahi badiguzue, gu kontent. Ez nuena ikusi da, ze Euskal pastelan betegarria bakizu ezberdinak izaten diena, eta ez dakit suposatzen du kremasko izango zala. Baina, bakizu hor marmeladarekin, eta hainbat variante ezberdin dauzko, baina... Intxaurrak gehiago? Ez nahiko, listo, oso ongi. Hemen, esandakoa jogur on bat, mas, paxak, tipulina xe eginda, zigorrek eskura jarri dizkigun intxaur zatiak eta eskuzabaltzaude, Bi pipermin bota izkio bakarrik. Bi txikik. Ez zuten pikatzen, jaione, probatu ditut. San Miguel goeren zugean pare. Ke ba? Eta martorria saiestu nahi baduzue, saiestu. Eta, bueno... Sesamo pixo bat. Bai, baino amaieran. Esan genezake, bai, gero. Bakoitzari berea, gaur egun gaina hortara ere oitu behar gara, eta oitu behar gara bakoitzak berea izaten, ez? Erdin ontzi bat jarri eta denak hortik, eztabaida hori izan dugu, ez? Behin baino gehiotan. Gure kuadrian oitakoa gara, dan erdian jarri, eta eran burrukan aber zein gehiago hartuko. Bueno, itxura bintzat mundiala, Eta, honetako erabili dugun moduan, beste edozer hor bustitzeko, hor balio du, patata frijitu batzuk ere baita hartu, eta olako saltzakin da oso goxua gatzen dira. Legunean, bitxia egin zanen gure auzoan badago olako jatetxe, turkiarrak dira hartu dutenak. Bai. Eta kafesnea eskatu, eta pikoteorako berarekin, olako patata frijitu batzuk atara zizkiuten, bi saltzakin, jogurrana eta pikantea. Kafesneakin? Kafesnea eskatu zuen pikoteak, eta, ez da gitu, umekin ikusi gintuelako ero, hangu kanpuan, txikila bizikletan ibiltzen ikasten nahi da, eta kanpuan gine, hartu eta ahertzen zai pikotea, eta patatakin desate, eta patata horiek kafesneakin eman dizkit. Eta, karo, ez dira izango kafesnean bustitzeko horiek, ez? Ez dut uste. Baina bitxia, eta goxuak, hori bai, haren pikantea bai pikatzen zuela jaione. Osa, gaur bota egizkion piperminak honi, ezer gutxi, baina zeuden olako patatak aldamenuen batean saltza gorri bat, eta gorria behiratzen zizun gaizki, eta olako jogurra antzeko olako saltza bat, eta pikantea, jogurran aherke jantzuten txikik. Bikain, eta mentze jango duzu, bosteko razio edo lauko razio bat? Niri 6 eta zuri bosteko. Ala ba. Nik, a ber, gehiago erretzen du jaionez, baina. Eta sarraua naiz. Ez dakigu, nik hemendik erretzet. Zuk hortik ez dakit, zu beste fisikoa igual, baina, hemen. Gaurko errezeta eta proposamena.
ziazerba eta mozzarella pakorak jogur saltza bereziarekin. Bai, eta pakoren mundua, zabala, eta hor guk hauekin ditugu, baina eskaintza ikusgarria dau, hainbat eta hainbat errezeta daude, guk hor itzen dugu, ostalitza eskolataz da hoietaz, baina, gaur egun, olako batetara joan gabe, zenbat eta zenbat ikastaro dauden, herrietan, baina baita online ere, ez? Eta, eskaintza hortan, bideoak eta 10.000 dauzkagu, eta gaur egun kozinatzen ez duenak, edo errezeta bereziak egiten animatzen ez dena da, nahi ez duelako. Nik uste dut informazioa, daukagu dena eta gehiago. Eta hor, mundu zabal guztiko errezetak, eta hizkuntza gaina, berdina da. Ez da zetan, nik ikuste ditu bideo batzutan, txinatar bat, ero japoniar bat, ero bertako errezeta bat egiten, eta ez duzu tutik ere ulertzen zer esaten duen. Baina ikusita, eta osagaiakon zer dauden nabaritzen dira zeintzu dien, sukaldaritza bada pixkat ez, internazionala, eta ez da behar hizkuntza bat. Eta ikusita bakarrik bideo horiek ulertzen dira ondo, ez? Eta animatu, ze indioen eta horako errezeten hainbat eta hainbat errezeta daude, eta ikusita bakarrik nola egiten da, gero osagaien bat ez badakizue zer dan, han itzulita agertzen da azpian. Hau da ez dakizzer, eta gero badakizu. Pum da hau bestea, hau honekin astu, beste honekin arregozi, plin plan plun, maira. Eta bestela, kontuz, zuek aiderik baldin baduzue Japonen edo Indian, esaiozue txorien ikusi dezaketela eta errezeta hau prestatu dezaketela bideo honekin. Claro. Marizkurrena, umer ikusten ez duten jatetxe honetan, sardezka talaban aztu zeie jartzea guri. Atzaparrakin jaten baita. Hauek eskuare, Horretik ez dute usten umerik etortzen. Bestela, eduka eskusteko, hemen eskuekin janalda, etxean gu horre, beti gogorre iten sardezkatara hiltzeko. Egi esan, ez? Baina zela zei gauden jatetxe honetan, txoriene jatetxe honetan. Txoriene jatetxe hontan eta sukalde hontan egia esan ateak zabalik daude nahi dutenen txako. Badakizu, Umeak baita? Bai. Eta guain Gabonei begira zergatik ez, izango da hor baserrin baten edo ez, olako nekazari mundun edo abetzantza mundun, umerik ere aritzen dena eta gustora eta gogoz. Gaztakila bazara eta hemen tokia daukazu, Bai, denok. Bai guztor ez du dela inoiz probatu? Ke? Maspasak, olako jogur saltza batean, aurreneko aldia. Eta? Buah, txabal! Barkatu, Jogurra, Rauna? Bai, pipermine. Harrapatu den? Da. Ona. Bai, Bai, San Miguelgo erenzugean pare. Oso nada baizu. Oso osoa, hau. Bai, nire pipermine harrapatu. Eta hori hasi kendu dizkidala, ez dakizunentzako piperminetan hasie izaten da gehiago pikatzen duena orduan, komen izaten da, kentzea, ero ez kentzea. Nahi duenak, Bakotan duena, baina, hau benetan bizio, Bai. Oso goxua jaione. Eta gaur egi esan Indiara joan gara, baina zuek beste iradokizunen baldin baduze demagun. Nahi dugu Kongoko errezeta bat prestatzea, gu saiatuko gara bertan informazioa biltzen, zein errezeta den han behintzat ohikoena eta saiatuko gara hemen egiten. Lehen esan dizioa jaione, gaur egun, internetakin, edo zintokitako errezeta prestatu dira, osagaiak lortzea ere oso erreza, normalean ia dena lortzen du, orduan, bagizue. Eskatu eta guk prestatu. Eta ez ditzagun ahaztu, honako errezetategi liburu handiak mundu mailakoak direnak. Lagunok, hauek dastatzen utzi guri, zuek arratzalde ona pasa, eta bihar hemen ez da jaione, zer ez dago guiteko orduan. Txokolatea txurroa eta tearen ondoren, bihar hemen izango gara indar berrituta. Beti bezala. Ondo izan, jarte.